pepita dauzkate ala pipita ari dire? Gabe. Makinon. Ba, eta bikoteak sortu dira. Kaixo, kuadrilla! Kaixo! Bueno, ane, urtea amaitzeko lau egun besterik ez dira falta. Nigo gotzutago. Ni ere bai. Bai, 0,5 vibra honak transmititzeko. Vibra honak, baina oraindik 0,4 disfrutatzeko lau egun baditugu. Bai, eta kalaskaz gozatzeko izango dugu aukera nahi gure erreportariarekin. Nebuka ere minutu bat joku bat. Challenge. Eta gonbidatuaren hor dugu gaur. Estandako irabazlea. Arima! Zorionak. Gainerari gaur albiste potolo bat eman behar dugu. Bai? Bai. Zein da? Ez dizute abizar. Nire ez dira izar esan. Ba, garrantzitsua da, Makusi plataformako kanpaitarak guk emango ditugu. Zer? Benetan? Bai. Elegante. Claro. Matzajate. Eta aceituna jaten ditugu nontzat? Aritz, pepita gabeko matzak. Bale, baina Mira, txiki matzak, guazen entzaiatzera. Guazen. Patxean! Bai, ikusi Bai, duzu? bai. Baina lehenengo eta hauek ez dira txiki matzak, Ikusentzule, agurgarriok. Oso ondo, hori entzat. Hori entzat. Begira hori. Kalaskako aurkezle bezala, urte berri... Berriro. Ensaia. Bai, barkatu, entxegua da, bai. Urte berri zoriontzua opa dizu. Eskerrik asko, astero kalaska ikusten duzuen ontzat, ikusten duzuen hoi, entxegua da. Bai. Ba, kanpaitarekin goaz. Pepita dauzkate ala pipita ari dire? Gabe. Makinon. Vale. Zuk trago baito duzuz? Nik ez dut Osa, ez jaten ditut inoiz. jaten orduan, inoiz ni bez, bai. klaro. Bai! Botaka egingo du jane. Egingo gara hau. Urte egin, nene! Oso. Ba. Orain, nahi gure reportariarekin joango gara. Hauek bai oso ondo pasatu dutela reportajean, Ikusi dezagun, aurrera. Guazen. Ongi etorri Kalaskako Gabon Olimpiadetara. Zorte on eta Gabonetako espirituak laguntza itzaten. Lehenengo probako lehiakideak izango dira Kimet eta Xabi. Batea, no? Ez baterik ez dago. Galdu du. Trampa. Adivinazio! Toma! Bigarren probako lehiakideak izango dira Irati eta Garazi. Hau pixka zaila da, Eta hirugarren probako lehiakideak beraz izango dira Mikele, Nerea, Adriana eta Andi. Belaunak, burua, sorbaldak, oinak. Burua, sorbaldak, bizkarra, oinak. Gerria, oinak, burua, edalontzia. Eta orain, final handia. Ez, nik irabaziak. Zuri batzuk. Eta Kalaskako Gabon Olimpiadetako irabazlea da Kalaskako ikusleak!
Ai, ze envidia. Ze envidia, Nik ere jolaztu nahi dut orain Gabon Olimpiadetara. Ai, ze ondo. Ze ondo egin. Peru, viva de la. Aritz trampa gabe, Ze trampa nabi egiten ni. Ala, zer gondizu. Hombre! Pegatu. Show must go on, jarraitzen dugu. Listo. Lau, bosei, zazpi, sortzi, batzi, gau, eta mabio, eta mairu, eta malau, eta mabos, berreta zazpi, berreta sortzi. Berrogei. Mira mazle, turroko. Aritz trampati bazara. Bueno, ni trampati ba. Bueno, gabonetan gaude eta gabonetan dena parkatzen da. Gainera, zu eta biok ezin gara azarretu ze kanpaikadak batera eman behar ditugu. Egia da, orain neburen txanda da, orduan ikusiko gun neguna, eta gero Ia zer dakarren? ia zer dakarre. Bueno, dakazuten panorama ikusita, bada espada, adiskidetasuna zein garrantzitsua den tratatzen duen bideojoko bat ekartzen dizuen. Adi, bagoa zela. Gaurko bideojokoa Oldboy da, plataforma abentura generokoa. Bideojoko hau euskaraz duzu eskuragarri. Hemengo hau gugea. Otus izeneko ontz mutu bat, zeruetako herrixka batean bizi dena. Nahiko traketxak gea, eta ez gea beste herriko ontzak bezain adimentxo eta indartsuak ikusten. Komplexuz betetzen gaitu horrek. Hori gutxi balitz, pirata batzuk herria inbaditzera etorri dira. Ta hor gaude gu trakestasuna eskutik dugula herritxoa salbatu nahian. Ez gara horrelako historia batentzako perfektua den heroia. Beldurrez kikilduta gaude, ez digu guzti horri aurregin nahi. Zeinek esan du bakarrikin berdeguni. Bizitza errealian zeuzerei aurre bakarrikin ezin diogunean momentu txarrenetan ondoan gureak edukitzea ezinbestekoa da. Ba hemen berdin. Gure lagunei deitu, laguntza eskatu eta bakoitza gustura sentitzen den hortan dabilela aurrera egingo dugu abenturan, elkarlanean. Lasai ez larritu bateon batez baizue berezeki ondo erortzen beti ailiozutea milegitik behera bota. Traketxak eala esan dut, ez? Kontu zibili egiten zutenakin eta ondo zaindu zuen lagunak. Ta gogoratu herria salbatzeaz, mesedez. Begira, asteburu hau dut libre eta jolastuko dut jolasontara. Aritz, beldur naiz. Zeba, Ze, biziatuko zara, jolas horretara, eta astuko zaizu soineko sekretua ekartzea. ze? Eta astu zaita bizatzea, zuzenekoa zure etxeko lehiotik egin bartugu. Zer? Ez, hori ez diate ganea baimenik eskatu, eta gainera nire etxea dago nahiko desastrito orain momentu honetan. Aritz, inuzente! Benetan? Bai, Ez ditugu kanpaikadak emango? Ez, Aritz, bihar inuzente eguna da eta omenaldi txiki bat egin nahi nion egunari. Aritz, gabonetan gaude, barkatu egin behar diaz. Barkatuko dizut, soilik zure challengea divertigarria bada. Oso divertigarria. Oso divertigarria? Bai. Vale, baina horrein pikatu nago, Ikusiko dugu? Eski kanpaikadak oso guai izango zen, zuketan superrondingo. ETV superrondingo genuen. Nahi baduzue deitu bat. Claro. Kaixo, urte amaiera iristear da. Eta 12 kanpaikadekin batera matza jango ditugu. 12 matz, 12 segundotan. Ia nola moldatzen diren. Zelan dira zuen izenak? Oier, Josu. Itura daukazue matza jateko. Mandarinak. Osorik! Satixak. Zelan da zure izena? Nire izena Alexander da. 2024 bukatzeko gogoekin zaude? Bai, urte berria, bizitza berria. Normalean matza jaten dituzue gabonetan? Ni irakasitoa jate dituz, matxeta... Nik matxak, baina betik etzen dizkiot pepitak. Pepitak ez ditugu nahi. Hane? Agarazi. Baduzue 2025erako propositorik? Pugadakin aurra jarretxea. Nitan zentratzia. Prez gaude! Bat biro 12. Konzentratuta gaude. Hoi da. Bat, bi, hiru, lau, bost, clean, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, urte berrion! Matxak ezeke gustatzen, baina nahiko nuke igual proba hau txikia egitean. Bat, hiru, lau, bost, sei, zazpi segundotan! Rekor historikoa, Gozoak zeuden? Zer? No. Zuei zarela ipurterrea, Aritz. Bueno. Gainera orain gonbidatu dator, pozik egon behar gara. Ni aktora naiz baki zer egin. Bai, ikusiko dugu. Ikusiko dugu, bai. Goazen ba. Goazen Ena, ba. broma txiki bat izan da, hori ja. Badakit zer bat. Zatu bat zaizu. Venga, goazen.
Elkarrizketen txokora bueltatu gara eta gaur gurekin estandako irabazlea Arima García. Ongi etorri, Arima, eta zorionak bide batez, zorionak. benetan, Oso ondo merezia gainera, Ba, zondo. Arima! Nola sartu zinen estandan, zergaitik sartu zinen saio hontan? Bueno, azkenien egize da, hemen munduen, musika munduen, aukerak dizela atik zabaltzitu esenak. Da, estanda gertu zanen lagun batek izazten bada, zaitik zara puntetan da. Juan, venga, Juan. Joda, bertan barruen segitzen. Eta estanda saioan denetarik abesten duzue. Zein izan da zure gustukoena? Gure pelkantenaren gatibuna, medli batean aben beinategaz. Aika Mutil eta Mikel Laboaren medli bat egin zen duela, eta hori berezi izan zen zuretzat, ezta? Espectacular. Eta nik txoria nuen maite, maite ditut maite. Eta beinatekin musu bat beinat zuri. Ba, beinat da artiste bat. Bai, bai. Eta ikusi genuen ere lehenengo saioan Leire Martinezek kaina pizka bat hartu egia da, zuzula. Esaten azerre abesten zenuela, ez? Egon nintzen, astebete dorri bueltata. Baina badaude abesti batzuk asarratu egiten gaituztenak edo empoderatu egiten Barrutik gaituztenak. horrez, Ezta? Zu baduzuelako bestirik buruan? Txoko txiki bazara, edur hartien, lotan zagoz, lasaitasunien, zuri mendi partie, zurizkalie, etxe bikertietan iparraixie. Oso, no! Ze ona, tia! Bai, mila esker. Zuma gusten zegoen abesti hori. Orain kalera joango gara, ze kaletik galdera bat daukate zuretzat. Entzungo dugu. Salseroak izaten dira, Irabazle ikusten zenuen zure burua. Esan dizut. Ai, a ber, errespetu egaz egize da beti aldiz. Beti apaltasunez eta beti. Bai, ni bai ikusten nire burue irabazle. Eta zer da gehien ikasi duzuna estanda saiotik eta etxera eramaten duzuna? Tauzenien helburu bardin bategaz, leku baten azkenean aldi sortu, holan bat, tirabira, kapurtxu bete, txartoru bati bategaz besti, da ez dago nezebe, solako. Etxaonan. Egon dira orduan tirabirak? Egon dira tentsioak zuen artean? Beti daude. Bate batzuk egon die, niena segon errezitzen, baden jotzu. Zu beti alba. Niri kontestiena, jo, honek ez dakiz erbeste. Eta bikoteak sortu dira? Ez du baietz ezan, ez da? Ez ere. Zeu zer egon da lauzpeot, behaztot ezan. Bale. Horrutziko dugu. Ba, orain goaz kalera. Beste galdera salsero badute zuretzat, bale, Arima? Bale. Norekin sortuko zenuke abesti bat, Leire Martinezekin edo Kilikirekin? A ber, Leire da superron magia benetan, Baina nik usteot Kilikigaz beste flow Gainera, bat. musika afrikarra eta horrela egiten duzu Kiliki oso kulpa da bere gauzetan, Duba, reggaea eta horrela egiten du asko. Bai, gauztot bera gazengo nekela. Begira, Kolaborazio bat. iruditzen zaitona, erantzunana. Guk kalean galdetu dugu ia aurtengo 2024ko momenturik politena zein izan den gure ikuslentzat. Orduan ikusiko dugu? Ikusiko dugu. Ba, izan zen egun bat udan kontzertu bat ikusi nebela, gura nebela txikillatik ikustia, eta ezagutu neben kantantia, orduan izan zen oso egun politia. Ba, azten nagusin, Donostien hemen, gauden demora guztien lagunekin, etxan bakarrik lo egiteko. Ba, a ber, niretzako estanda izen da. Urte honetako... Hori ez da egunero bizitzen. Ba, claro. Ez da egunero bizitzen. Bai, eta saio bat kriston ilusioa joateko grabetan, astero, ensaietan, ia se kanta deko unurrengoa. Niretzako hori zen da 2024ko momentazo. Gaine irabazle, toma. Baina niri pasatzen zait berdina, ona gatozenean grabatzen jende berria ezagutzea ez, astero gonbidatu, zuen historia ezagutzea, benetan hori polita da, eta gure, hemen ez da ikusten, baina gure lantalde osoa dagoela hor kamaren atzean ere. Ze polita, Osa, kalaska da zuretzat aurtengo highlighta. Bai, benetan. Jolasaren txanda iritsi da, eta estandari, omenaldi txikitxo bat egiteko, estanda gingo duen jolas batekin gatoz. Jolasaren txanda heldu da, eta ikusten duzuen bezala, gerrian, globodun gerriko bat daukagu, eta gure helburua da, gure puxikak babestea eta besteenak lehortzea. Hane, Arima nerviosa zegoen harinago, baina orain ni jarri naiz nervioso, Ze zarata hauek ematen diate lan, susto! 3, 2, 1.
Ai, arima ja, hau, ez da? Eta zu? Eta ni zer? Nire bai! Empate orduan zu eta ni. Arima, bueno, denean ezin da irabazi, ez da? Beha gitxigaitzik, Oso gitxigaitik. Saioaren amaierara iritsi gara, eskerrik asko, mila esker Arima etortzea gaitik. Plazer bat. Eta gogoratu Arima zareetan jarraitzea baita kadazka ere. Musikaz gozatu beti mesedez eta mosu handi bat. Hori da, datorren astera arte kuadrilla. Agur! Agur!